Igualen familiak, igual, alfombra fabrika batera bidaltzen du dirua lortzeko. Bi ordu egiten ditu lan egunean. Iqbalek, alfombra oso baliotsu bat puskatzen du, eta Iobira bidaltzen diote. Zigorra eta gero, Iqbalek, Iobitik ateratzean, egun pare bat igaro ondoren, fabrikatik ies egitera bakitzen du. Polizi batzuk harrapatu eta fabrikara bueltatu ziren, informazio baliotsua zuela eskutartean. Iqbalek berriz ere ies egiten du. Zer gertatuko da? Berriro bueltatuko da fabrikara? Poliziak harrapatuko diote? Animatu eta irakurrezaztu.